goaz. hori da, sartu sintonia nahi Ez dut entzuten. Bai. Eta ostegunero bezalaxe, pres gaude teknologia eta euskara uztartzen dituen saiorako. Sostatuko lagunak prest, Luisio Fernandez ere prest. Egunon. Egunon, bai. Hemen gaude. Etxinez, segundutxo bat. Orain bai, Luisio. Egunon. Orain sartzen Orain naiz. bai. Vale, bai, Bai. hemen Gaurkoan musika eta zure mikrofonoa batera dituzte, eta bueno, ez gara bateragarri. Ez. Ez nire Baina, errueiz. bueno. Bueno, Ez, gurea da, gure teknika, logistikoa da. teknikaren kontu bat. Hori da, Bueno, hori da. bueno, Bueno, albisteak online daude, bai, eta komentatuko ditugu. sustatu.eusen, hori da. Bai, hori da. Eta, bueno, euskara, teknologia, gaurkoan, horren Bueno, ere hitz egingo dugu. bai, bueno, azteko zerbaitekin, Bai. blogari batek egin zuen, Txerra Rodríguez soziolinguista da, eta blog bat dauka, eta egin zuen ikusita adibide bat Galizian egindakoa, Galizierazko 12 adibide munduan zehar Galizierara egin ibiltzeko, egin zuen antzeko gauza bat euskararekin edonora joan zaitezkeela probatzen duten 12 froga. Proba eta froga bereiztuta, hau gustatuko zaio gure teknikariari, horratzean dago, dalako bere borroka linguistikoa, proba eta froga bereizten ez dianean. Baina, bueno, pues, hortxe. Eta, bueno, gu laburpena egin dugu, lotura eginez sakonago azalduta dauden 12 proba horiek, Kalbarioko gurutzeak bezala, baina gainera beste bi ere gehitu ditula esan zigun eskertu zigun publikazioa, esan dizigun, beste bi ere gehitu ditut. Bueno, bueno, sustatun dago albistea, baina klikatu ez gero, ara ez, eta bueno, jartzeagat, eta froga horietako bat zan, minan, liburu bat, Ametsar Zaiusek sinatuta, baina idatzita Ibrahima Balderekin, nola iritsi da, nazioarteko edizioetara, italierazko edizio bat, Aita Santuak, Francisco Aita Santuak berak ere aipatutakoa, eta, bueno, orain estrenatu da, asteburu honetan, okerrezpanago, estrenatu da antzerkia, hori da, izenburu berarekin, eta Zambudia bi izeneko aktore beltz bat, beltz eta euskaldun batek egiten du Ibrahimaren edo anaiaren ez dut ikusi, ez dakit ze ikuspuntutatik egin den antzezpena, egokitzapen bat da, noski, liburuko kontakizunarena, eta, bueno, pixkat, birala xamarra ere egin da Euskadi Irratian, beste irrati batean egin zuen agerpen bat, azalduz, zelan berantzako, importante izan den lan hau, euskaratik, naturaltasunetik, eta baina mezua zabaltzean aldean, eta, bueno, pixkat ilustratzeko behar genuen zerbait, eta, Zambudia biren antzeslearen bideo eta irudiarekin ilustratu dugu, baina, bueno, beste gauza batzuk ere dira, baita ere, nazioarteko exitoak izan ditezkenak, Handia filmak lortu zuenak, berri txarrak, mundu osoan. Bai, zer gehiago, musikari gehiago, bai, Keba Junkera, Zetak, Ruper Ordorika, Fermin Muguruza, aipatzen ditu, filmen inguruan ere film batzuk ere bai, handi esan dut, Irati eta Gartxot filmak ere lortutako zabalpena, adibide batzuk, turismoa egiteko nola aukera batzuk badauden,
Roman, Mexikon eta jakinezkero topatzen badaude Bai. gida pertsonal bat lortzeko aukera hiri horiek bisitatzeko euskaraz, Mhm. munduan euskara ikasteko dauden aukerak, Etxepare Institutuaren eskutik, hain naiz, hola, desorden Bai, bai, bai. batean, errepikatzen gauzak, eta, bueno, euskarazko Wikipedia ere bai, beti mundu guztiaz informatzen duen baliabide bat, euskaraz. Hori Eta, da. bueno, gurean laburtuta, eta sakonago, 12 puntutik 14 pasatuta gainera, Mhm. froga nahiko, euskarak balio duela mundura iristeko. Hori da. Hauxe kontuetako bat, Bueno. eta gero, bueno, euskarak balio duen edo ez duen, bueno, kontu bat, oldarralde, Euskararekin. bai, Mhm. oldarralde judizialaren harira, Mhm. azken sententzietako bat, pixkat mingarria izan da, ze eragin dio, hau segurazki zabalduko zenuten, zuen albistegietan eta, Mm. eragiten dio, Gipuzkoako Foru Aldundiaren instituzio batik, kabia izeneko instituzio batik, eramaten Mhm. dituenak, zerbitzu sozial bat, adineko pertsonak zaintzekoa Hori da. Gipuzkoako herri batzuetan. Eta Mhm. hor, euskara eskakizuna, barkatu, euskara eskakizuna gehiagizkoa dela, iritzi dio. Maximizatzeko gogo bat dagoela, halako Mhm. epai bat irten da, eta bueno, hau ere tratatu dugu, puntu eta alderdi batetik, eta da, euskara elkarte batzuek atera duten agiri bat, euskara Mhm. zainduak izateko eskubidea badugu, ez? Mhm. Hori da. Beharko genuke, ez dakit Bai. daukagun, ez? Eta, bueno, euskara, hain naiz pixka saltoka, batetik bestera, Baina ez dut, ulertzen da, ulertzen da. bai, ez dizut hitz egiten ere usten gaur, baina, bueno, Lasai. nik egingo dute errepasoa, Bai. zuk hartu arnasa. Eta euskara erabiltzeko daukagun eskubide edo aukera horietaz, em, nolabait zerikusia duen kontu bat, eta da, hezkuntzan erabiltzen Mhm. diren sistema eragileak, hau da, ordenagailuetan zer ezartzen den. Hori da. Eta, Nik uste dut baten ere aipatu izan dugu beste kontu batzuengatik, baino bai, gai hau bai, asko eta adibide batzuk jarri ditugu, bai. inoiz, eskola, Luberri Linux izeneko Mhm. sistema bat nola dagoen, Donostiako institutu batean bertako irakasle bat edo batzuek hola mantenduta Mhm. euskera software librearekin funtzionatzen duen sistema bat, eta nola bertako ikasleek horrekin ikasten duten. Baina, bueno, kontua da, pixkata honek sorpresa sartu nau, iritsi da eztabaida saio bat egon zen Mhm. Eusko joan den Legebiltzarren. joan den astean Eusko Legebiltzarrean, eta ara non hezkuntza sailak ematen du soportea eh, ikastetxeetan egon dadin, edo Chrome, sistema eragilea, Bai. Googlerekin lotua, Mhm. ez dagoena euskeraz, edo Windows. Bai. Lizentziak pagatuta, eta nolabait euskaratu daitekeen sistema bat, baina ez dagoela, ez dala soporterik Software. eskaintzen, Linux ez dago debekatuta. Hau da, euskarazko sistema hau, Luberri Linux, antzekorik inork Bai. ezartzen badu, ez dago debekatuta, baina zure kontu. Claro. Hala da. Zein da Et, beraien argudioa? Zer da beraiek esaten dutena bueno, hau aukeratzeko? batek grazia du, galdera bat egin zuen legebiltzarkide batek, eta gobernu kolegioa PSEek eta EAJak osatzen dute, eta Bai. PSEko legebiltzarkide batek erantzun zuen, Estibaliz Kantu izeneko batek, software librea onura asko dituela, Bai. baina Baina erabilera orokortua eragozten duten bi oztopo dituela. Segurtasuna eta mantenua. Segurtasuna zalantzan jarri daiteke, eta mantenuera batez ere, mantenurik ez bada eskaintzen, claro. ez da, eh, Ez, hori ez. da eskatzen dana, ezta? Bai. Windowserako mantenua baldin badago,
badauka mantenua. Eta Linuxerako mantenurik ez badugu eskaintzen, ez dauka mantenua. Ja, Ez dakit ulertzen zaidan, baina argudio absurdoa bai, da, bai, bai. gurpil bat, mantenurik ez dut eskaini nahi, ez daukalako mantenurik. Eskaini mantenua. Bueno, Gero segurtasuna ere kakotxa artean jarri dezakegu, beste ni sistemaetan. etxe honetan informatikara dedikatzen gara, eta ni banabil 15 urte Ubunturekin, eta bitxorik ez sartu sekula. Ez, Egune, esaten dut, erabiltzen duten, osea, hau da, bai, Chrome eta Windows. Chrome igual, Segurtasuna, hori, hortxe, bai, kakotxa artean. zuloak gertatzen dira, sistema erabileagoetan gehiago bestetan baino. Eta Mhm. Linux sistemen segurtasunaz, ba, bueno, sustatu egiten dugun ekodesintas enpresatik, ba, bueno, guk altxatu ezakegu esku esateko, baiet, ala dala. Baina, bueno, Mhm, mhm. Eh, eta kontua da, beste bat ere, agertu dana hor, zerean, erantzuna zen, eske, Chrome eta Windows homologatuta daude. Ah, Eta orduan galdera gehigarri bat egin du Lore Martínez Aspe izeneko mhm. Bilduko legebiltzarkideak, bueno, pues a ber zelan homologatu diren sistema horiek eta zein den homologazio protokoloa. Protokolo hori. Hori existitzen Eta, da, Luisjo, homologazio egongo, protokolo. pues igual bai, auskalo, igual ematen du konsultora batek. Eh, Kontratatzen duzuz konsultora bat, eta esaten dizu, hau homologatuta. Bueno, ez dakit. Argudioak ez diela Bai, argudio da pisuzko, zera, pisuzko. eta oin ikusiko dugu, ba, erantzunik badaukan, homologazioaren galdera honek, enteratuko gara, Vale. bueno, legebiltzarkide hau, Lore Martínez Azpe, gainera, Mastodonen parte hartzen duen politikari Mm. aktibo bakanetako bat izango da, bakarra espada, Mhm. eta gainera erantzuten dizu, guk hau publikatu denean eskerrik asko zabaltzeagatik, eta, Aha. bueno, pues, Bueno. bueno, pues ikusiko du, orduan honek zer ematen duen. Bueno, ba, horixe euskara eta teknologia, baita ere euskara erekin dauden azken albisteak kontatu ditugu, eta azken albiste bat partekatzeko bai. Bai, bueno, da txorakeri bat, bueno, txorakeria, ikerketa kazetaritza bezala zabaldu du Le Bai. Mondek, Mhm. Strava Leaks, leaks hori bihurtu da Bai, hori da. filtrazio eta Mhm. eskandaluaren atzizki bat, ez da Wikileaks, Hori. Mhm. eh, Kasua bezala, bai. kazetaritza Bai, filtrazio sistema hori da. bezala, Panamako Mhm. paperak, eta, bueno, ba, leaks. Eta Strava da aplikazio bat, bueno, web eta app bidez funtzionatzen duena, Mhm. kirolari askoak ezagutzen dute, Euskal Herrian bertan ere bai, erabilpena da. Dauka, Mhm. kirolari, bai, kirolera ikatzen dianak, eta, bueno, ba, ariketa bezala egiten dutenak, egiten Vale. duena norberaren ibilbideak gorde eta markatu mapan. Aha. Eta Bai. beste batzuekin partekatzen dira, orduan. Afizioa baldin badaukazu, txindokira igotzeko, Mhm. txindokiko igoera, ikusten duzu, bideo honetatik hainbeste denporan. Eta ikusten duzu, bestea baina azkarrago nabil, edo norberak errepikatzen baldin badu, Vale, vale. eta kirol desberdinekin egiten da, Mhm. txirrindaz, oinez takorrika, Oinez. eta Mhm. pirauan ere bai, errakan ibiltzen bazara. Bueno. Orduan, kontua da, deskubritu dutela, eh, Macronen bizkartzainek Vale. Strava erabiltzen zutela, Macronen atzetik jogging egiten zutenean ere bai. Orduan, Ez ikusi zuten egiten zala, aplikazioa pausatzen. asteburuan estatuaren ze basotan zebilen Claro. Macron, eta ez bakarrik bera, lehenengo atal bat publikatu dute Macronen ibilerekin, eta ordainpekoa da, baina, bueno, abisatzen dute, ez gara sartu ikustera ze basotan dabilen, precisamente, Mhm. ez du gehiago zabalduko sekretu hori, baina Vale. gertatzen omen da baita ere Joe Biden eta Ah, vale. Putinekin ere bai. Orduan, elkar kontrolatuta daukate batzuek, baina eta kontua
bueno, pixkat, grazia egin dit, Le Monden izenburuetako bat zen, topatuko dut, Strava segurtasun zuloz betea dagoela. Bueno, hori komatxo artean, segurtasun zuloak dauzkate bizkartzainek, ze, da berdina, Instagramen publikatuko dute bezala, begira, hemen gabe. Bai, hori da. Macron, hori aurreko hori Macron da, begira. Claro, claro. Eta hemen gaude, begira, zer ikusten arra. Bueno, absurdo bat da, Bai. Instagramen hori egitea, baina Mhm. Straban ere bai. Eta osatzeko, ez dago albistean, baina gaur ikusi dut, eta kaso idatziko dugu datorren asterako, edo Vale. astebururako postdata edo koda bezala, Straban gertatzen den beste gauza bat. Eta da, estrabalari honak, hau da, kirolari honek, Bai. saldu egiten dutela euren zerbitzua, Ah. txarrok, demagun zu, bueno, igual zu ni baino Bai, bai, bai. arinago ikuste zaitut, Bai. dudarik gabe. Zuk Bai. edo nik gure markak hobetu ditzagun. Ah, wow. Hau da, Ah, merkatu, vale, vale. uzten diogu Fitbita edo mugikorra edo dana alakoa, edo ez, edo segurazki pasaitzan nahiko dala, zuk sartu zure korrikaldiak nire izenean, Ai ama, bueno. eta orduan nire puntuak gora dijoaz. Eta jendeak hori saltzen du erosleak daudelako. Claro, Eh? merkatua dagoelako. Merkatua dagoelako Bai, bai. horretarako. Sí. Bueno, nik ez dago Nik, beharrik, baina ez, norbaitek sentitzen du premia, eta, bueno, erosi dezala. bueno, oso Oin beharko du, kuriosoa. hurbilekoa beharko du izan, ere, ezta? Topatu beharko duzu euskal kirolari, Bai. ez? La konkisera juten den jentea, izango da hori saltzen dutela, bestela, zure erosten badiozu Indonesian dagoen bate, pentsatuko du, baina zer da bila hau txirrendan Sumatrako Bai. Oso mendateetan, gauza ez? kuriosoa da, oso Bueno, bitxia. zantzua harrapatu dio albisteari, jarraipena egingo dut, eta akaso publikatuko dugu datorren Ea ba. asterako. Bueno, eguneraketak ere kontatzen ditugulako hemen, Hori da, Luisio, eta, hori bueno, da. honen berri emango dugu. Gogarakizun bat, bai, ala, Hori da, ikusi, hori da. igual hori esaten dizut datorren astean. Primeran, Luisio, bueno, programa eginda, eskerrik asko, beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte, esango dizugu. Bai, hori da, eta gau Bai, iluna, opa, hori da. Bai, danei. bai, bai. Mozorroak prest? Nik ez, nik. Bueno. Badago, Eta zuzen Goierri mailan, hola, kasko extra jarri behar bai, dituzu. Goierri mailan badago, programazioa eta ekintzak eta... Bueno, bai, bueno, hau, orain dela 10 bat urte pasa edo 15 urte edo hasi ginen honetaz ere publikatzen Bai, gauzak kalabazak eta arbiak kandelekin eta ez zala ez hain gauza estatu Amerikarra, batuar bai, filmikoa, eta hori da. hemen ere bazegoela, Mhm. de Santu Guztien bezperako Bai, ohitura hauek, eta bueno, ohitura horiek. berreskuratzen joan dira, eta herri askotan, bai, hala da. Bai, bai, bai. Beste Bueno, zentzu batekin. ondo pasa, disfrutau eta hurrengora arte, Luisio. Datorren astera arte. Aio.